Gerrarteko garaia, gizartean aldaketak. Gizartea modernizatu egin zen. Lehenengo puntua, masen gizartea azaltzen da. Masen gizarteak ezaugarri batzu ditu. Erdi mailako klasea finkatu zen eta biztanleriaren parte handiagoa izan zen. Politikan parte hartzeari erantzuteko mas alderdiak sortu ziren. Emakumearen egoera, aldeketarik nabarmenena, emakumezkoen emantzipazioaren hasiera izan zen, bigarren puntuan gaude. Sufragismoa gorakada izan zuen, batez ere herrialde anglosaxoietan. Hirugarren puntua, komunikabideak. Prentsak zailtasunak izan zituen lehiakide berriengatik, irratia eta zinema. Prentsa, irratia eta zinema erregimen fascistek eta komunistek propaganda eta adoktrinamendu bide gisa erabili zituzten. Laugarren puntua, zientziak. Zientzian, fisikak aurrera pauso handiak eman zituen, disiplina berri bat hasi zuen Max Planckek, mekanika kuantikoa. Eta Einsteinek erlatibitate orokorraren teoria planteatu zuen. Gizarte zientzietan, psikologia garapen handia izan zuen. Freudek faktore ez arrazionalak eta inkontzienteak adimenaren funtzionamenduan duen garrantzia erakutsi zuen. Menoko Einstein eta Freud. Eta orain artea. Artean adieraziko dugu pixkat margolanak eta arkitektura. Hemen daukagu lehenengoan margolanetan abstrakzioa. Abstrakzioa irudiaren eta realitatearen irudikapena alde batera ustea suposatu zuen. Gero, surrealismoa. Sormen jardueran inkontzientearen papera nabarmendu zuen. Eta espresionismoak eragin emozionala nabarmendu zuen. Hemen daukagu, bigarren diapositiba honetan, abstrakzioa. Hemen daukagu Pollock, zutain urdinak. Pollock eta bere obra zutain urdinak. Abstrakzioa. Margolari importantena. Figurazioa alde batera uzten du. Forma, koloreak eta marrak erabiltzen ditu. Hemen daukagu surrealismoa. Psikoanalizian inspiratzen da. Subkontzientearen funtzionamendu islatzen saiatzen da. Kontrol arrazionala alde batera utziz. Daukagu Dali eta bere obra importantena oroimenaren iraunkortasuna. Eta gero daukagu espresionismoan, hemen Eduard Munch, Garrasia. Espresionismoan eragin emozional handia eragin nahi zuten. Gaia bukatzeko, arkitekturan, daukagu estilo internazionala, formak funtzioa jarraitzen du, estetika eta erabileraren arteko lotura bilatzen dute. Gaur egun, diseinu industrial eta grafikoa bezala ezagutzen dugunaren oinarria ezarri zuen. Hemen ikusten dugu, Gropius, bere eraikuntza importantena Bauhaus. Ikusten dugu, formak funtzioa jarraitzen du. Importanteagoa da funtzioa, forma baino orduan. Forma egokitzen da funtziora. Eskerrik asko.